Etxebizitza duina esateko eskubidearen murrizketen salaketa Barakaldon. Barakaldo etxebizitza eremu tentsionatu izendatzen den bitartean, egunero murrizten da etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera. Salaketan, gizartekintza saila kudeatzen duen ohiko bizilekua eskuratzea eta mantentzea, bermatzera bideratutako laguntza ekonomikoetan jarritako oztopoengatik. Protesta egin dute dozenaka familia barakaldarrek gizarte zerbitzuen aurrean azaldu dituzten zailtasunen aurrean hipoteken eta pisuen alokairuen ordainketei aurre egiteko, bai eta bizi diren gelen ordainketei aurre egiteko ere. 7.678 familia barakaldarrek etxebizitza eskuragarria eskatu dute. Etxebide, etxebizitzaren euskal zerbitzuan, kontuan izan behar da, Barakaldoko batez besteko alokairua 880 eurokoa dela. Eta gela baterako sarbidea hilean 425 eurokoa dela batez beste.